Kaixo, gu Mendilauta taldekoak gara. Grafitien inguruan lehiaketa bat antolatu dugu. Eta orain adituei zertan oinarrituko diren esango dizuete. Nik koloreak aztertuko ditut. Eta nik hauen arteko konbinaketa. Bani, marrazkiak aztertuko ditut. Grafiti lehiaketa hau otsailaren 21 hasiko da. Goizeko 11:00-tik arratsaldeko 4:00-tara. Eta lekua Maialekoian izango da. Izena emateko deitu telefono honetara. 943 13 23 30. 5 kolore erabili ahal izango dituzue. Anima zaitezte! Lanak interneten bidez bidal ditzakezu. grafitizaleak.blogspot.org helbidera. Laguntzaileak hauek dira: Telepizza, Maspermenos, Loidi eta Euskadiko Kutxa. Grafiti lehiaketa polita da, baina nor garbituko du? Ez dago garbitu beharrik. Egia da, lehiaketa kalea apaintzeko da. Irabazleak 500 euro irabaziko ditu. Eta bigarrenak 250 euro. Hirugarrenak berriz 100 euro. Anima zaitezte!